Bizilagunek deitu ziguten, ba, daukagulako bizilagun deixenterekin harremana, orduan hasi ginen lehenengo momentutikan hori bizilagunek abisatu ziguten, ba, zeudela langile batzuk gaztetxera gerturatzen, eta bere argia zela intentzioa eraisteko asmoa zeukatela. Orduan hasi ziren gaztetxeko kidea gerturatzen, lehenengo gerturatu zen pertsona bat gaztetxeko kide bat, eta lortu zuen barrura sartu alizatea gure giltza propioekin, atea irekizun eta bertara sartu zen. Orduan langilek udaltzainei deitu zieten, eta udaltzainak etorri ziren eta bortizki atera zuten gaztetxetik gure kidea. Sare sozialetan pilo bat zabaldu zen, orduan geroz eta jende gehiago etortzen ari zela ikusita, udaltzainek deitu zioten ertzaintzari eta ertzaintzako ezakitzen bat kotxe gerturatuko ziren baino dexente eta ertzaintza hasi zen gaztetxean segurtasun lanak egiten enpresa pribatu baten mesedetara. Hasiera batean udaletxeko langileek egin zuten eta gero ertzaintzari abisatu zitzaion. Gauza enteratu ginenean gertatzen ari zenaz, izan zen bat batekoa, ez genulako espero ez eguna eta ez moduak, egin zuten guztia izan zelako modu ilegalean eta esan egun bezala Donostiako udaltzaingoak bete zuelako segurtasun enpresa baten funtzioa, hemen lan ilegal bat egiten ari ziren bitartean, orduan sare sozialetik kortxoena bizirik traolarekin hasi zen kanpaina komunikatiboa eta egin zen deialdia jendea bertaratzeko ona. Momentu batean bildu zen jende bastante, ertzaintzak egin zuen beste amago bat ona igotzeko beste hiru fulekin, eta ikusita jendearen erantzuna, errepedean eseri ginen eta lortu genuen behintzat, ba, nahiz eta batzuk bat zeuden goian, ba, etorri bat ziren beste guztiak ere, ba, bizkat bidea moztuz, ekidin genuen beraiek berriz ere igotzea. Badakigu oraingoz, lanak eten da daudela, ez dituztelako berme minimo horiek betetzen, baino eraiste baimena badaukate, eta berriro ere etorriko dira bere haien ondea makinekin, eta saiatuko dira berriro ere gaztetxea eraisten. Orduan, guk jarraituko dugu gaztetxea berrera ikitzen, jarraituko dugu gaztetxeari biztea ematen, eta gure helburua da gaztetxearen dinamikak aurrera jarraitzea orain arte bost urtetan zehar egin duen bezala. Orduan, alde batetik dauzkagu planteamendu desberdinak, bagaur egun osoko egitarau bat egongo da, orain egon gera egiten auzolan txiki bat bezala, gero bazkaria egongo da, arratsaldean musikariak etorriko dira, iganderako estropada egunean ere badago pentsatuta ekimenen bat edo egitea, eta batez ere deialdi nagusia edo izango zena da, datorren larunbatean irailaren 12an Kukuntzako auzipetuekin elkartasun eguna deitua dagoenean posterdietan Donostiako bulebarretikan manifestazio nazionala burutuko egula. Eta besterik gabe esatea hori, ba, gaztetxeak bizirik jarraituko duela eta hau ez dela hemen bukatzen, aurrera jarraituko egula eta indartxu gaudela. Gertatu zirenak bi modutara edo bezala azalduko genituzke, batetikan udaletxeak bai baimendua zeukan eraikinaren eraistea, baino jartzen zituen baldintza batzuk. Baldintza batzuk izango zirena, ba, kotxeak parkinean ez egotea, baiatua egotea, eremua iztea, segurtasun neurri batzuk egon behar zirela. Orduan, ikusita egiten ari zirela, ilegalki egiten ari zirela, inungo segurtasun neurririkan bete gabe, momentu batean eguerdi aldera etorri zen udaletxeko teknikari bat, eta bertan bera utzi zuen eraistea ari zirelako egiten modu ilegal batean, segurtasun neurririkan bermatu gabe. Eta gero bestetik, etzekaten ere desalojoaren permisoa, berez, klar, kortxeneako kideak ez gera honen jabea, baina, bueno, bost urte egoteagatik hemen okupatzen eta autogestioa lantzen, ba, genitun judizialki eskubide batzuk, ez? Eta horren bestez, beraiek zeukaten ardura bat kortxoenearen kolektiboarekiko. Hori ez zuten errespetatu, ez zeukaten desalojatzeko permisorik, eta horren bestez hori izan zen ere salaketa jartzeko beste arrazoi bat. Bueno, hortaz aparte ere nahiko genuke salatu, behintzat azaleratzea udaletxeak izan duen jarrera, berain jarrera ez da inundik inora aktiboa izan, eta gurekin kontaktuan jarri, ez du gurekiko inundu harremanik izan, eta horren bestez gure erabakia izan da, udaletxearekin egon zitekeen harreman oro etetea. Bale, ikusita atzo egin zituzten zulo guztiak eta ikusita gaztetxea dagoela destrozatuta, gaur goizan deitu dugu behatzitan auzolana, eta batez ere asmoa da txukuntzea, pues, bota duten guztia, eta batez ere tapiatzea egin dituzten zuloak,
normaltasun batekin gaztetxeak dinamika bat jarraitu dezan orain arte bezala. Asmoa da goiz osoan zehar auzolanarekin jarraitzea, maiketan prentxa aurreko egin dugu, auzolanarekin jarraitzea, gero hemen guztiek bazkaduko dugu batera, falta diren azken kontuak edo auzolanean berriz ere txukundu, eta gero atxalde partean egitarau bat osatuko da, osatzen ari da, ba, musikari ezberdinekin, bertsolariak, ba, pixkat auzolana beste modu batean bukatzeko, eta esan dugun bezala gaztetxeak betiko dinamika jarraitu ez da. Thank you.